bai, disfrutatu dugu bai erranta. Gaurkoan bai, xeakaso zure txirrendularitza ibilbideko egunik markatuena eta berezina zela, kostatu da eguna iristea, atzetik agondan guztiagatik, baina azkenean zu bezalako pertsonei esker iritsi gara ona. Bai, erranta egun polita. Genekin hori, lehenbizko ordua saiatu barra zela eskapada hartzen, bota ditugu atakik, galtzena, eta gero ja, hori sufritzen iritxertenetara. Eko lehiak horren izan da, horrek esan nahi du, aritu zarela, mugimenduetan, eta ia da etapa zaila bazen ere, probatzea bazegoela gaur. Bai, erranta karrera bastante zelaia zen hasiera batin, eta saiatu barra zen zerbait atakatzia, behinpin ikustia, herrira iristia ez da inoiz gertatzen, eta azkenin zerbait lortu barra zen. Eta biharkoa oraindik ere gelditzen da. Lehenengo bidea sotarran lehia estu dago. Bai, bilik iritsi gara, berrojotani batera, gainera ez zema segundu gutxitan gaude, así que antxe gonen gara bilik bat abertzerik kontrolatzen. Erraitzen erasoak egongo dira hor. Ez dakit, azkeneko bosutan ikusorko da hango espektakulua. Zorionak, Mikel. Eskerrik asko.